eta logopeda naiz elkarte batean, horrez, nola da, laguntza goiztaldean lan egiten dut. Eta, 2008an hasi nintzen euskara ikasten Tuterako hizkuntza eskolan, hasieran lanagatik. Lanean familiei aukera desberdinak eskaintzeko. Eta gero ja hasi naizenean, uhartu nintzen gustatzen zaidala edo, eta horregatik jarraitu nuen ikasten. Zaila da batzuetan norbaitekin hitz egitea. Ez dakit, baina adibidez Kortezen bakarrik familia euskaldun batekin hitz egin dezake, eta euskara hitz egiteko normalean Tuteran talde batekin geratzen naiz, txangoak egiteko edo tertulia egiteko, baina agian hilabetean behin, eta gutxi da niko bentzeko. Tuterako hizkuntza eskolako irakasleek mintzanetik buruz hitz egin ziguten, eta pentsatu nuen parte hartzea hobetzeko eta norbaitekin praktikatzeko. Eta ja pasaden kurtsoan Oianarekin praktikatzen hasi nintzen, eta oso gustura egon nintzen berarekin, asko laguntzen ninduen, eta gustatuko litzaidake jarraitzea hori hobetzeko eta nire bizia euskara zatzeko. Nahi duenean bakarrik hilobarekin, baina batzuetan ez du nahi hitz egin, eta horregatik hemen ez daukat aukerarik hori hitz egiteko. Eta gero nire lagunak ez dira euskaldunak, eta hemen jende gutxi ezagutzen dut euskara hitz egiten dutenak, pertsona gutxi ezagutzen. Hemengo neska batekin hitz egiten dut, baina momentu honetan igunean bizi da, eta agian ez dakit, baina hilabetean behin geratzen gara kafe bat hartzeko eta hitz egiteko. 2008an orduan, orain dela 8 urte gutxi gora bera. Zaila da, zaila izan da prozesua egitea. Gero pizkanaka, gauza asko ikasi dut, eta gero 3 aldiz joan naiz barnetegi batera. Pizka bat jarioa lortzeko. Nabaritzen da, baina garestia da, garestia ez, baina hemen Kortezen ez dago diru laguntzari. Hilabetea eskatzen diot enpresari ikasteko, orduan soldata galtzen dut, eta gero dirua ordaintzen dut
ikasteko eta leku horretan egoteko. Eta hori pentsatu nuen, aukera oso ona zela uni praktikatzeko eta euskara hobetzeko, eta gainera laguntzen dut azterketa gainditzeko. Ez da gauza bera bakarrik 5 minutuan zehar hizkuntza eskolan hitz egitea, eta pentsaneten ordu batean zehar euskara hitz egiten, eta gaine gure gauzari buruz errazagoa da, eta nabaritzen da. Nik oianari esker hobetu dut, eta gramatika asko azaltzen direlako, eta gainera euskal kulturaren buruz gauza asko kontatu dit, eta pizka bat gehiago horri buruz dakit berari esker, eta gauza asko ikasten dut. Bera euskal kultur eta euskara maite duela dakiena, beste pertsona batekin banatu nahi du, eta gero ez dakit segurazki gauza gutxi irakatzi diot berari.